Bueno, eskerrik asko bidalitako galdera guztiengatik. Benetan, astelenen sartu ginen galderen errepaso egitea, ez pixka bat. Ba, ikustea ze galdetzen zenuten eta bueno, ba, ez genitu kontatu ze pila bat ziren, pila bat ziren. Alare denak irakurri eta, bueno, errepikatuenak, interesgarrienak edo originalenak aukeratu genitu eta ba, gaur nik erantzungo ditut beraz. Hartu zuze jateko, zuze edateko, jarri eroso, sofan, oian, nahi zuten lekuan eta guazen lehenengo kalderekin astera. Txitsi! Bueno, lehenengo galdera eta hasieratik hasiko gara. Bueno, asko kaldetu didazu, ea nola sentitu nintzen bagoaz irabazen nuenean eta guazenen hain gazte sartu nintzenean, nola izan zen gazten izatea. Bueno, bagoaz irabaztea sekulako izan zen, egia esan. Nei deitu zietenean, ba, hartzen zietela esateko, esan zieten, bueno, da nahi sartu zea, baina oiokia izango zietan esatzen, ez dakit zer den hori, ez? Eta esan zieten, bera, uste izango zea lehiakide moduko bat, baina lehiakide mailara iristeko duelo bat pasatu beharko duzu. Karo, ya hor salgo, pues txika, etxea jongo zea, lehenengo duelon, eta lasai, así que lasai hartu, jun disfrutatzea, lagunak ikia, eta listo. Zer gertau zen, duelo irabazi genula, eta gero, pues gala batzuk irabazi, eta gero azkenen, pues aukeratu izan nintzen ez, irabazlea izateko, eta netzako sorpresa bat izan zen, zer jendiak, programan talentu asko zekan, ni baino helduago zien, orduan, karo, pixka beldurra bat entzian, roi, buah, ez que telebista, ni bakarrik gana, basi urtaki, ah! Bueno, dramatika bat naiz, hasi que horregatik gana jartzen nintzen, hola, millones, oso oso konten. Eta gero, guazen esertzerako momentuan, a ber, nahi bertiko pixka bat eman zian, oi, egia da. Ose, karo, ez dut izan zestu, guazen izan da nire lehenengo kontaktua atzezpenekin. Orduan esaten, aianba, aianba, oain proiektu profesional bat esartu berda izela, ez dakiz, abertze esango, igual mierda bat egiten dut. Baina, bueno, ez, denek pila bat lagundu zidaten, bai ekipokoak, bai nire lankide, ekipo, team, lagunek ere bai, eta ez oso oso esperientzia polita izan da, eta gazteena izatea, ba, azkenean, gozenean zure adine beste zenbaki bat da, hau da, denagia, familia bat, igual kamara bat, ezakite, 50 urte ituna, ba, ezakite, arteko beste 20 urte ditun pertsona bat egin hitz egiten dago, osea, familia handi bat bezala gea, eta etzaigu porta jendearen adina, egia esan. Bigarren galdera iztadik eta enarak egin didate, zaila izan zen zuretzak guaiaren papera egitea, eta bide horretatik asko galdetu diazue, ea ze denboraldi nahiago izan dudan, nire lehengoa edo bigarrena, bale. Egia esan guaiaren papera egitea, ez hitzaidan bat ere zaila egin, zergatik, karo, nik nire kuadriakoekin, nire lagunekin, ba, bueno, pertsona iguai horren, ez, ideia neska pija horren pertsona jaia montatu ageleuka, ez beti jarrezka gabiltzak, ez duzike, ez duzik, kuandos, orduan, nahiko erresa, ez hitzaiten paperan sartzea. Eta gero ze maili nahiago dudan? Ba, bueno, zaila da egia, sal. Nik maili maite dut bere orokortasunean, esan dezakegu ez, osotasunean, hoxe. Claro, a ver, bera, pues, arrazista eta transfoba denean, ba, ez asko, ez? Baina niri, ez dakit oso divertigarri, niretzat oso divertigarria da maili pija edo guai horren paperan sartzea, beraz ez dakit. Ez ki, aurten nire pila bat abestu dut, eta oso ondo pasadet. A ber, niretzat, challenge, nire challenge propioa izan da, azken batean, hori normalagoak edo errealagoak, ez dakit nola esan, aldaketa gutxiago dituzten pertsonaiak bazaiagoak dira antzesteko, ez? Ez, oza, errealtasunetik edo egi horretatik hitz egin behar duzulako, baina ez dakit. Igual lehenengo mailarekin, hola, divertigarria eta punk pixka batzik alako, bineo, bueno, nek maili osotasunek maite, hori. Bale, urrengo galdera audio baten bidez iritsira eta anek bidalitu. Ea, zer esaten duen. Itxoin,
Ke, bine urona dauzkat, ez dute oso ondo funtzionatzen, eta ez diot audioa jarri hemen nire txuleta politori agar. Nahi, nahi, jozu? Kaixo, nire izena gane da, eta nire galdera da, ia, gustatu zaizun egitea zurea eta kartzelan zegoenaren estena. Agur musu handi bat. Jo, pues bitu, niretzako izan dira, estenarik zaienak, nion estenak, estenek politienak grabatzeko, ze pila bat disfrutatu nitun. Ez, alde batetik, ez, aktore moduan pila bat ikasi nuelako, gero beste aldetik mailari buruz ere asko ikasi nuelako, eta bueno, bere alde triste eta benetazko hori ikusi nuelako. Eta gero, karo, nire amaren papera hileko, ba, Ainhoa Jauregiri deitu zioten, eta ez dakit, nire sentsazioa izan zen, ba, oso, ez dakit, harreman eta konexio politia sortu ganuela, eta benetazkoa zela, ez, alaba, ama, erlazio hori, orduan, ez dakit, gutuna ematen dian momentuan, edo aita kartzelan dagoela esaten dianean, ez, nik benetan sentitu nuen, nire aita bertan zeola, eta benetan, neharrez hasi nintzen, bueno, edo estena horretan, segu, puntu batzutan, ez dakizu berez, maiden edo bana eden, ze jo, nire barnean neukan hola, ez dakit, errusiar mendi bat, sentimentuz betea, pentsatzen zuna, jo, neska gaixua, beraita kartzelan dago, ez dakizte, imaginatu zuriari hori gertatzen zaiola, ez dakit, niretzat oso momentu berezia izan zen. Bai, bai, ez bakarrik aktore moduan, bai, ez dakit, bai, ezagutzeko ere oso politia izan zen. Hau, audio batekin dator, ba. Ez zorena de, nahi naiz, daudan intakaldituta. Zu, guatzen zu, oza, zazpikontu zeron, urte honetan egin dituzu estenak, tristela, zaudela eta negara egin bat duzula. Zu, nola egiten duzu negara egiteko? Mozu bat, agur? Bueno, ikuste dudanez, dramatika hutsa bezala ikuste jazue. Ba, a ber, berez, lehen esan dut, aurreko galderan. Ez da bat ere erraza, ez da bat ere erraza. Eta ni nintzen horietako bat esaten zula, ala, ze gaizki negarritzen duen horrek, ala, ze gaizki esakiz ezen, berez. Igual, nola, enun inoiz antzestu, enun ikusten horren zaitasuna. Baina momentu hori iritsi zenen, ez kamara aurrean jartzen zuten, eta zentzuzte, esan dizute, venga, negarri, dramatika momentu agarri. Ba, jo, nire itzat zaila izan zen. Eta nola iten eten? Ba, hori, batzutan esperientzia pertsonaletikan jarraitu, edo beste batzuetan benetan sinesten, ez? Benetan sinesten, hortan, benetan pentsatzen gidoian jartzen duna niri gertatzen zaidala. Hau da, paperean asko-asko sartu, asko-asko kontzentratu, eta ura asko erran. Hoi bai, bakeri, hula negarra atetzeko, ez? Oso ondo jutea. Bosgarren galdera Instagram bidez iristen zaigu eta pirulimondongik bidali diogu. Ojo handatu. Nik uste nuen Instagrameko izanik hobena nekala eta originalera milion argi dago ezetz. Eta, a ber, bere galderak horrela dio, zen izan da kontzertuetan edo antzerkian, oholtza gainean, pasa zaizun gertera, surrealistena. Bueno, surrealistena. Buah, jazta. Bueno, dauzket, antzerkiko bat eta kontzertuetako beste bat. Bale, antzerkian. Karo, bazegoen estena bat, hori, Lorea eta nire artekoa, ez nire honola dramatika, momentu horretan ezeneko utzi egin nahu, ez dakizte, no seke, eta orduan aurreratu egiten ginen, eta pos, gure konbertsazioa hor gertatzen zen, bale. Ba ez dakit non geunden, Azkoitian edo Azpeitian, ez dakit, hola antzoki ahundi bat zen, eta momentu horretan ez aurrean engeundela, entzuten dugu hemen eskuinaldean PU! Aurreaga behira geritu ginen, Lorea behitu nion, ez dakit, hola, ez
dakit, hau txuri bat bezala ikusi nun erortzen, esaten nun, a ber, elurra ezin du izan, forexpana ez dare ez da, zer da hori? Eta bueno, esan genuen, espero deu, bueno, ez dakit zer gertatu den, oal zeo zeloi da, espero deu inor ez aplastatu izana, minun guk jarraitu inberdeu, jarraitu inberdeu. Antzakia bukatu genuen, eta bukatu genuenean, egun ginen hori zuzendariaren gana galdetzea, bueno, teknikariaren gana esatea, ze gertatu da, ez dakit, bueno, ba, ez dakit, altabuzan plaka bat eroizten, oza, antzerki erdian, baina, bueno, ez dakit, oso ondo salbatu genuen momentua, eta etzen inor lesionatuta atera, baina momentuan, ostras, susto izan zen, zezkenek egun ze gertatzen zen, ez dakit, eta gero, hori zentzen anekdota bat, surrealistena, eta kontzertuan, bakizute batzutan, pues, hori, arrazu teknikoak egoten dirala, ez? Eta karo, zailera junginenean, ez, kontzertu horretan kontzentratu ziren hilabete oso bateko arazo teknikoak, bueno, ba, kontzertu horretan gertatu ziren. Kanta, bueno, hasierako kantan, kalera izan garan, lasain-lasain, eta ez dakizema kantetan gehiago musika geratu zen, berriro hasi zen, berriro moztu zen, eta egia esan, ez dakit nola salbatuko nuen kontzertu hori, bueno, ordenagailuekin, playlistekin, eta arazo bat egon zen, eta egia esan, eskerrak lorea hortzeola, ze bestela, ez genuen hori salbatuko, ni The Flies, beraz, hemendikan loreturria, musu handi bat. Horren galdera beste asko egin didazue, Eneko, Kenara, Kuxuek, Mikelek, Malenek, Anek, bueno, denok, bale? Denok jakin nahi duzu zer nahiago dudan. Bueno, antzestea beste edo dantzatzea. Eta etorkizunerako lan bat aukeratu beharko bano, aktorea edo abeslaria izango, izan nahi, nahiko nukeen. Bale, a ber. Iruetatik, niri gehien gustatzen zaidan abestea. Osa, niretz eta bestea da, ez dakit, arnastea bezala. Denbora guztien abestena. Beti izatea de, dane, iso zaidez, ze kristo txapa madera izan. Ba, hoxe, hoi nazni, irratiko kantak, denbora guztik musikakin, etxien altabuzakin, oza, beti abesten, orduan, bat aukeratu beharko banu, hori izango litzateke. Eta gero, etorkizun baten antzezle edo abeslari, ez dakit, oaingoz pila bat auketik hasteko, bai antzezte munduan, eta bai abeslari bezala, ez, edo musika munduan, baina, jo, bat aukeratzea, zaila, zepiak asko zen zaizkit, baina, igual abeslaria. Bai! Zegarren galdera. Iratik egin dit. Eta horrela dio, bale? Lehmak engurak abestien teklatua jotzen zenuen. Bizitza errealean teklatua jotzen dakizu, zein instrumentu jotzen dituzu. Badainik bizitza errealean jotzen den. Naiz eta sekuentzia hori grabatu genuenean akordeak improvisatu eta asmatu. Baina bai, nik bizitza errealean pianoa jotzen dut. Eta beste zein instrumentu jotzen dituan? Pues ukulelea, gitarra eta basua. Eta bueno, eskolan txirulare bai jotzen du. Nahiko jaizki. Mion, uxe. Zortzigarrena eta horrela dio. Aktoriren bat gaixorik badago zer egiten duzue. Bueno, hau beste bideo batzuetan ere esplikatu dute, baina badakizue guk jasotzen degula hori egunero ez urrengo eguneko plana. Ordu, norbaitek gaixorik jartzen baldin bada, ba, beste sekuentzia batzun ordena jasotzen deu eta saiatzen gea, ba, bueno, aktore hori agertzen ez diren sekuentziak grabatzea. Adibidez, imaginatu, zuri gaixorik jartzen dela, ez? Maria gaixorik jartzen dela, bueno, ba, zuri gabe, sekuentzia guzti egiten dira, adibidez, binakako sekuentziak, edo ez dakit igual Markel eta Lorearen sekuentziak, edo horrelako gauzak. Eta gainera nola bi unitate dauden, ba, bueno, beti badao zehze grabatzeko, oi, seguro! Bederatzi garren galdera jo. Amaitzer, jode, egia esan ez dakit ezin ditugu, ama bost, hogei galdera erantzun, ondo pasatzen da nintzen. A ber, hau gebaten bitartez, iritsi zait, beraz, guazen entzutera. Nahi
zure eguneroko bizitzan lotxa ematen dizu jendearen aurrean dantzatzea eta bestea? Jo, maitia, ze moñoña zean. Bueno, ba, egia esan ez. Denbora guztian nahoa besten, hoi ere ez lehen esan dut eta nire lagunek eta inguruko jendeak badaki, kriston txapa ematen detela, eta, bueno, pues, kanta bat, ikanta, irukanta, abeste dituzunean, ba, ondo dago, ez? Ion, ja, egun osoa dare mazunean lata ematen jadako, dare isoko altzea, iso, ja. Baina, bueno, ez, jendeak maite egiten hau. Eta, bueno, ez dakit, banda sonora bezala jatzi jo bizitzari, ez dago gaizkin. Eta gero dantzatzeko momentuan baiz, betianik dantzatu dut, betianik gustatu zait dantzatzea, beti egin ditut nire koreografiak, orain nire TikTokak. baina, ez, osea, lotxerik ez, egia esan. Eta ja, azkeneko galdera. Beraz, honela dio. Maik goazenen jarraitu behar badu zer gustatuko litzaizuke berari gertatzea urrengo denboraldian. Bueno, Maik urrengo denboraldian jarraitzen baldin badu festa bat ingoet. Festa bat! Ze, bueno, oso proiektu politia da eta asko ikasten deu. Ze gustatuko litzaidake Mairi gertatzea? Ba, bueno, lehenengo denboraldian ez enamoramiento hori, ez? Eneko horrekin gora eta behera ibili ginen, hemen dikan musukat nire Nikolito zentat. Bigarren denboraldian, kesi drama, kesi iztakize. Ba, hirugarren denboraldi hipotetiko honetan, ba, ez dakit, igual pikeren bat eukitzia norbaitekin, ez? Eta berriro, a ber, gure Maili pija ez da iritsiko. Baina bai, komo, txulita puntu hori ateatzea, ez? Komo de, zuk uste duzu, ni baino, obea guazeala, ez? Ba, bueno, pike moduko hori eukitzea izango litzateke. Bai, hori gustatuko litzateke. Ola, ez dakit, igual, reto modun norbait eotia Maili, ez? Ola, komo, enfrentatzen rollo, bai, obene usten zu, bai, kusiko duzu. Olako zerbait, ez? Ze, karo, azken denboraldi honetan ez naiz bakarrik egon, ez? Baina ez dut euki olakideikan, ba, grabatzeko edo izaiteko normalen ezakit edo helduekin grabatzen un, edo nire amarekin, eta oso ondo ibiltzen dintzen eta asko ikastena. Baina, bueno, ez de, ondo pasatzeko ere aukera baldin badaukeu, pues, asko zobeto. Bueno, ekipo, hausia izan da dena. Espero dut txapa luzegia ez izatea, disfrutatu izana nire erantzun guztiekin, eta, bueno, eskerrik asko berriro ere bidalitako galdera guztien gatik. Sentitzen dut zuena erantzun ez baldin badet, baina, bueno, igual, urrengo asteko aktoreak erantzun ditzakeztuen galderak. Beraz, mila musu zaindu zaitezte. Eta adiegon urrengo asteko bideoa baratorrelako. Agur! Aupa, familia! Bueno, iritsi da nire txanda zuen galderak erantzuteko. Beraz, aprobetxatu orain zuen galdera zalantza... Saltxeak, baina saltxeak ere bai galdetzeko zeugera paregabea daukazue. Eta nora egin dezakezu behau? Ba, betiko moduan, gure sare sozialetatik, Facebook, Instagram, edo bestela hementxe daukazuen telefonari WhatsAppa bidali zuen galderekin. Ni nire partez, urrengo larun batean, hau da, maiatzako gehitabian, goazeneko aplikazioan egon gonez zuen galderak erantzuten. Eta garrantzitsua. Azken eguna zuen galderak bidaltzeko astrena izango da, beraz? Osa, eskiz dakitza izan hor bidatzen. Venga, joan zure galdera egitera.